Ikasturte honetatik aurrera, ohikoak diren trafiko eta audientzia datuen neurketez gain, barnera ere begiratzen eta baloratzen hasiko da geuria. Adibidez, beste hainbat parametroen artean, informazioaren kalitatea, guk geuk egiten dugun lanaren balorazioa, talentoa, gaitasun teknikoak edo efizientzia neurtzen hasiko gara. Nola egingo dugu? Geuriaren plataformatik beratik datu eduki bakoitzaren 40-50 bat adierazle jasoko ditugu. Horietako batzuk automatikoki jasoko ditugu, eta beste batzuk aldiz, eskuz. Era berean, komunikabidearentzat eta bere komunitatearentzat oinarri diren 3 ardatzen inguruko adierazleak ere jasoko ditugu. Euskara eta euskal kultura, genero berdintasuna eta ingurumena. 3 adierazle horiek nola landu nahi ditugun badakigu. Helburuak ezarrita daude, eta orain emaitzak jasotzeko datutegi handitzen jarraituko dugu. Horiek lantzeko asteroko redakzio bilerekin batera, hileroko zuzendari eta koordinazio bilerak egiten ditugu, koordinatzaile, redakzio buru eta kazetarion artean. Datutegiaren irakurketak egiteko, helburuen betetxe maila errepasatzeko eta beharrezkoa balitz neurri zuzentzaileak hartzeko. Balorazioak kazetariek eurek egingo dituzte, euren erredakzio buruak eta komunikabideko zuzendariek. Ikuspegi ezberdinen arteko aldea eta ezberdintasunak ikusteko. Indarguneak eta ahultasunak identifikatzeko eta horiek nola sendotu edo zuzendu erabakitzeko. Eta kontatu dudan prozesu honekin, besteak beste, desinformazioa saihestea bilatzen du geuriak. Azken finean, informazioaren kalitatea, datuen azterketa eta langileon hobekuntza arloak eta prestakuntza beharrak kontrolatzea ere desinformazioaren atea ixteko modurik eraginkorrena dela uste dugu. Adimen artifizialaren inguruko informazio gehiago, geuria.eus webgunean eskura du komunitate osoak.